Kaixo, Aitor naiz, eta gaur Germaniar erresumak azalduko dizkizu. Hemen aurkibidea ikustezekezue. Eta bideo honetan Germaniar erresumen nondik norakoa espazialki azaltzen da. Kontua da, Mendebaldeko Erromatar Inperioa erori zela Kristosteko 476an, Germaniar batek, Odoakrok, Romulo Augusto, azken enperadoreari koroa kendu zioten. Horda, momentu horretan, Ekialdeko Erromatar Inperioa geratzen da gero Bizantziar Inperioa bezala ezagutuko duguna, baina Mendebaldeko Erromatar Inperioa zen lurraldean, Germaniar erresuma ezberdinak ezarriko dira, eta, egia da, Eliza Kristauak ere nolabait ordezkatzen duela Erromatar Inperioa. Gerora, nahiko era eskorrean negatiboan ikusiko dira inbazio hauek, dena suntsitzen zuten barbaro bezala, eta hori askoz beranduago egindako margolan hauetan ikus daiteke. Baina, azkenean hau izan zen geratu zen Europa bat zeinetan Germaniarrek agintzen zuten, nahiz eta populazioaren gehiengoa berez erromatar jatorriko latinez hitz egiten zuten pertsonek osatzen zuten. Hau eta ikusiko dugu mapa honetan, eta hemen ikusten ditugu erresuma Germaniar ezberdinak. Eta aldi berean, Bizantziar Inperioa, Ekialdeko Erromatar Inperioa zen lurraldean. Hemen, mapa honetan ikusten dugu nondik nora sartu ziren Germaniarrak. Kenduta anglosajoiak itsasontziz joan zirela, beste guztiak sartzen dira. Gaur eguneko gutxi gorara Frantzia, Suitza inguru horretatik, eta joaten dira hegoalderantz. Eta joaten dira asentatzen leku ezberdinetan. Germaniar batzuk sartu ziren Ekialdeko Erromatar Inperioan ez zuten lortu gailentzea eta apur bat desbideratuak izan ziren mendebaldera. Eta han ezarri zituzten gehienek haien erreinua. Galian frankoak, Hispanian bisigodo eta suegoak, Italian ostrogodak, Britainian angloak eta saxoiak, eta jutoak, eta Afrika iparraldera arte duzien bandero. Gero beste herri txikitxo batzuk ere egon ziren hortik, baina garrantzitsuenak hau dira. Bigarren mapa, ikusten dugu nola geratu ziren apurtxo bat erresumak ondoren, eta hor B bat jarri dizuet, euskaldunak ere, baskoiak hor egon zirelako eta mantendu zirelako bisigoden erresuman. Politikari dagokionez agintea erreinak zeukaten, eta hasiera batean nobleen asanblada batean aukeratzen zen errege. Dena biltzen ziren, orain ikusiko ditugun harri horien gainean, adibidez edo goian ikusten dugun irudi horretan bezala, eta guztien artean lider bat aukeratzen zen. Orduan, errege berri aukeratzen zuten, nolabait noble edo gerlarien asanbladan. Honek arazo asko sortzen zituen, izan ere hilketa asko zeuden, oinordekotxa monarkiak sortu arte. Orduan, askotan, hiltzen zituzten erregeak, haiek nahi zutelako izan errege berria. Eta orduan arazo pila bat zeuden. Orduan, denborarekin oinordekotxa monarkiak sortu ziren, eta hiltzen zen erregearen semea izaten zen hurrengo erregea. Eta horrela hilketak eta traizioak utzitu ziren. Denborarekin errege kontseilu bat garatu zuten, hau da, pertsona bat zeuden bere inguruan, eta aholkuak ematen zizkioten. Baina berak hartzen zituen erabaki. Eta gero, lurralde ezberdinetan beste kargu garrantzitsu batzuk zeuden, adibidez kondeak, dukeak, gero markesak eta bar, eta haietako bakoitzak lurralde bat edo konturatzen zuen, nahiz eta errege bat izan haien gainetik. Azkenik aipatzeko da legea, erromatarren lege idatzia ez bezala, ahozkoa zela. Ahoz-aho, Germaniarrek legeak transmititzen zituzten. Bestalde, aipatu behar da biztanle erromatarrekiko harremanak zeintzu ziren. Kontuan hartu behar dugu, Germaniarrak gutxi zirela. Hau da, haiek agintzen dute, haiek dira armak dituztenak, erlariak, eta haien azpian dauden milioika erromatar jatorriko pertsona. Eta orduan, hasiera batean ez dira nahasten. Hau da, ezkontza mistoak erromatar Germania debekatuta daude, eta bakoitzak bere bizimodu ohitura hizkuntza mantentzen du, eta apurtxo bat aparte bizi dira. Nahiz eta batzuk agindu eta besteak aginduak izan. Baina, denborarekin noski, hasten dira nahastu egiten. Eta orduan sortzen dira errealitate berriak. Hau da, erreinu Germaniarrak direnak gero azkenean izango dira erreinu batzuk ez direnak ez Germaniarrak ez erromatarrak baizik eta bien arteko nahaste bat. Hala ere, egia da, adibidez hizkuntzen kasuan, hizkuntza berriak sortzen dira, latindar pertsona gehien dauden lekuetan,
Europan adibidez, gaztelania, katalana, galegoa, frantsesa, italia, errumania sortzen dira, eta oso hitz gutxi daude germaniarrak hizkuntza hauetan. Baina lurralde germanizatuagoetan, iparralderago, germaniar gehiago konziren lekuetan, hor bai sortzen dira alemana edo ingelesa bezalako hizkuntzak, eta kasu horretan latinak ez dauka hainbeste garrantzia. Hortaz gain, lege sistema berriak sortzen dira, erromatarren zuzenbide idatzia eta germaniar ohiturak nahazten direna, eta azkenik, erlijioaren kasuan, germaniarrek paganismoa utzi eta kristau bihurtzen dira. Gehienak arriano hasieran, baina bukaeran katoliko, kristau katoliko. Ekonomiari dagokionez, kontuan hartu behar duzue, garai honetan dena dela gerra eta kaosa, eta orduan germaniarrak heltzen diren lurraldetan jarraipen bat ematen diote bertako ekonomiari. Baina, hirugarren mendeko krisitik inperioan, jendea apurka-apurka joan da hiriak uzten, eta merkataritza gero eta gutxiago egiten zen. Orduan, germaniarrak heltzen direnean, tokian tokiko ekonomia autarkikoak sortzen dira. Honek esan nahi du, herri bakoitza gai dela behar duen janari guztia, eta arropak eta tresnak sortzen. Orduan, ez da behar merkataritzarik, herrian sortzen dute janaria, eta herrian sortzen dituzte arropa, tresnak eta Orduan, honek esan nahi du, nekazaritza abeltzaintza. Eta horretaz aparte, eizapur bat, estia, arrantza egiten dela leku bakoitza, eta eskulangila daudela, etxeak egiteko, edo tresnak, edo arropa. Eta leku bakoitzak sortzen duenez behar duten guztia, ez dago merkataritza besteekin. Txanpona ia desagertzen da, eta gainera merkataritza ez da oso ideia honez, lapurrak ere daude, segurtasun eza, eta merkataritza Bizantziarren esku geratuko da, batez ere Mediterranean eta Germaniarren kasuan oso gutxi egin dut. Orduan, nolabait ekonomia nahiko pobreak izango dira, ze merkataritza da azkenean dirua da horrena ez. Herrizketan bizi ziren, zurezko eta lastozko etxeak eginez, eta hiriak hainbera handia izango dute, mantenduko dira batzu, baina asko txikituko dira, eta bertango txain batek, Elizaren representante importante batek, aginduko du. Horretaz gain, monasterioak sortuko dira leku batzuetan, eta bertan monjeak biziko dira, jakintza guztia gordez. Izan ere, herrian alfabeto izango da, eta monjeak izango dira bakarrak, erdiaran idazten eta irakurtzen dakiten. Hemen ikusten ditugu, germaniar jantziak edo. Eta kultura eta arteari dagokionez, pobrezia helduko da baita ere, sektore esparru honetan, izan ere, azkenean kontuan hartu behar duzu, erromatarrak, kultura greko erromatarra oso aberatsa izan zela arteari dagokionez. Izugarrizko arkitektura zeukaten, margolanak egiten zituzten, eskulturak eta Baina momentu honetan jakintzari guztiak galdu egiten da. Jendea hiltzen da, ez du transmititzen artea egiteko gaitasun hori, eta hor ikusten duzuen, Bisigoden eliza horrek adibidez adierazten du, ez zirela gai germaniarrak eraikuntza handiak egiteko. Bizantzian Santa Sofia garai honetan egingo da. Baina mendebaldeko erromatar imperioan dauden herri germaniarrak egia esan nahiko arkitektura simple egingo dute, ez daukatelako jakintzarik ezer handiago eta hobeagorik egiteko. Hala ere, aipagarria da, metalgintzan, adibidez urregintzan oso onak zirela, eta horregatik koroak edo horrelako apaindura txikiak eta egiten zirela. Eta hor goian eskuman jarri dizu da mosaikoa, kasu horretan ostrogodoek egindakoa da, baina Italiaren kasuan, leku konkretu batzuetan mantendu ziren oraindik erromatar jakintza zekiten batzuk, eta horregatik gai izan ziren elementu txikia baziren ere nahiko ondo egiteko. Hala ere, ideia orokorra da, kultura eta artean gainbehera garai bat izango dela. Erlijioari dagokionez, germaniarrak hasiera batean paganoak dira, ez dira kristauak dira, politeistak dituzte haien jainkoak. Haietako askok dituzte Odin, Thor, Frey, Loki eta horrelako jainkoak. Eta, sinesten dute Hipo, Txelfo eta espiritu edan, azkenan mitologia nordiko hietan, asko Skandinaviatik datoz. Eta, naiz eta, ideia hauek izan, apurka-apurka joango dira kristautzen, zergatik. Zeltzen dira, zona batzuetara zinetan, erromatar jatorriko pertsonak pila dauden, hau da, milioika erromatar jatorriko pertsonak daude, eta hauek ziren ja kristauak. Eta horrean, haiek hor agindu behar duten, apurka-apurka joango dira kristau bihurtzen, ze komeni zaie agintari bezala, haiek ere kristau bihurtzen. Azkenean, Eliza alde bat zeneukan, bertako populazioa ere alde izango zenuen.
Hala ere, pagano izatetik asko kristau arriano izatera pasatuko dira. Hau da, godoak, bai bizigodoak eta ostrogodoak, zein suebo eta bandaloak bihurtuko dira kristau arriano. Frankoak dira kristau katoliko jarraian bihurtuko diren bakarrak. Osea, adibidez, bizigoda lehenengo ziren pagano, gero kristau arrianoak eta gero kristau katolikoak. Hau da, bi pauso, ez? Baina, frankoa dira bakarrak, pagano izatetik kristau katoliko izatera pasatzen direnak. Orduan, zein da diferentzia kristau arriano eta kristau katolikoen artean? Hor goian dituzue tor eta hauek, hau da paganismoa, bigarren mailako argazkiak dira arrio eta arrianismo. Orduan, arrio da horra agertzen den tipoa, eta tipo honek esaten zuena da jainkoak sortu zela Jesus, eta beraz jainkoa Jesusen gainetik dagoen. Vale? Baina behan dauden kristau katolikoak, hor agertzen da Trinitate Santua. Hau da, aita ez da semea, semea ez da Espiritu Santua ez da aita, baina aldi berean hirurak dira jainkoa. Orduan, jainkoa da hiru gauza aldi berean. Hori da Trinitate Santua eta hori da kristau katolikoek uste dutena. Baina, arriok ez zuen uste hori. Eta orduan, Germaniar gehienak hasieran arriano bihurtzen dira eta eraietako batzuk kristau katoliko. Baina, Frankoak hor ikusten dugu Clovis jauna hartzen, hau da, ura botatzen da bila hor gotzain bat eta bihurtu zen katoliko. Eta normalean erregea bihurtzerakoan katoliko, bere menpe zeuden Germaniarrak ere bihurtzen ziren. Katoliko edo arriano. Orduan, pagano izatetik kristau bihurtzera pasatu ziren. Hemen ikusten dugu mapa, azkenan bizantziarrak ziren, katolikoak ziren bakarrak hasiera batean, eta gero frankoak, beste guztiak arriano bihurtu ziren. Eta hemen ikusten dugu, uste dut Nizeako kontzilio batean, arrianoen liburuak erre zituzten Bizantzion, azkenan hauek arrianoen kontra zuen. Eta defendatzen zutela zen Trinitate Santua, aita semea eta Espiritu Santua jainkoa direla. Beste adibidea hemen daukagu, kasu honetan ostrogoden mosaiko honetan, ikusten duzu esku bat hor zutabean, eta kontua da, arrianoa zen errege bat, uste dut teodoriko dela, ezabatu zutela, gero katolikoak ziren zona horretan gobernatzen zutela. Eta horretan, zentsura bezala aplikatu zuten arrianoen kontra eta ezabatu zuten mosaikoa, baina astu zitzaien eskuak entzen. Orduan, norai katolikoek irabaziko dute denborarik. Eta hemen ikusten dutugu, aita semea eta Espiritu Santua. Azkenik, erresuma germanarrak banaka apurtxo bat gainetik azatuko dizkizuet. Eta, alde batetik suebak ditugu, gaur eguneko Galizia inguruan ezarri zirenak, interesgarria da sueboen orrazkera hori, famatua zena, bere garaian. Eta, azkenean, bai toponimian, hau da, lekuen izenean, eta bai obra batzuetan, haien influentzia ikusi dezakegu. Hori bai, San Martín Bragakoa izan zen euren artean famatuena edo, Elizako monjerek, hainbat liburu idatzi zituen. Eta, aipagarria da baita ere, anglo-saxoietatik iesi, Britaniako batzuk joan zirela Galiziara, eta horretik kultura zeltaren kutsu bat mantendu da denborarekin. Baina azkenan bizigodak joan ziren sueben kontra, eta garaitu zituztenez, bizigodak konkistatu zituzten, eta sueben erreinua desagertu zen. Bestalde bandaloak ditugu, oso bidaia luzea egin zuten, eta egia esan bai suebo eta bai alanoekin ere batu ziren. Orduan, 3 herri izan ziren aurrera egin zutenak, sueba geratu ziren Galizian, baina beste 2 herriak jarraitu zuten gerantz. Guadalquivir inguruan geratu ziren denbora batean, eta navegatzen ikastean Afrikara pasatu ziren. Ipar Afrikan Kartagon erromatarren flota lortu zuten, batega bat irabaziz, eta gero pirata bezala uharteak arpilatzen ibili ziren, eta besteak beste Roma erasotu zuten, eta Roma arpilatu zuten 455an imperioa erori baina. Azkenik desagertu egin ziren, izan ere Bizantziarrek bidali zituzten beraien tropak, hor ikusten duzu Roman sartu zirenean, Roma arpilatu zutenen, eta gero agertu ziren Bizantziarrak,
direla, hemen ikusten ditugu haien obra batzuk. Urregintzan nahiko onak ziren, baina hemen ikusten dugu Justiniano, eta azken Justiniano bidali zituen be tropak, eta 513 eta 14 urte horietan garaitu zituen, eta Ipar Afrika Bizantzioaren esku geratu zen. Bisigoden kasuan, godoak banatu ziren bitan, eta bisigodak ziren haietako batzuk, eta joan ziren hasiera batean, gaur eguneko Espainia eta Frantziaren artean, eta hor kokatuta sortu zuten Tolosako erreginoa, Tolosa zen hiriburua, baina Frankoek garaitu zituzten 507an, joan behar izan ziren hegoalderantz, eta geratu ziren Hispaniako zona horretan. Euskaldunak ezin zituzten konkistatu, baina zuegoak bai. Eta, hor gutxi gora bera lehin duziren Hispania guztia lortzen, Bizantziarra geratu ziren hegoaldean, eta, gero, Baskoiak apurtxo bat iparraldean, baina, zuegoak bai konkistatu zituzten. Eta, era honetako arkitektura eta artea egiten zuten. Arrianak izan ziren, baina gero kristau katoliko bihurtu ziren. Baina, 711an sartzen dira musulmanak, hegoaldetik eta konkistatzen dituzte. Eta, bisigoden erreinua desagertzen da, eta erreinu musulman batean bihurtzen da, ia penintzula oso. Ostrogodak dira godoen beste herria, hauek banatu ziren, unoekin batuz, eta gero, azkenean amaitu zuten Italia penintzulan, ez? Orduan, hor ikusten duzu Teodorikoren mausoleoa, hau izan zen haien errege nagusia, eta, obra nabariak egin zituen, baina azkenean, bera hilostean, Teodoriko hilostean dena izan zen desastre bat, eta azkenean, Justinianok bidalitako tropak, 550 artean, Italiar penintxularekin egin ziren. Anglo-saxoiak eta jutoak dira apurtxo bat ezberdina direnak, Jutlandiatik, gutxi gara Danimarka ingurutik joan ziren itxasontzian, eta Britainiaren, horreguneko Ingalaterraren ekialdearekin egin ziren. Orduan, Briton guztiak zirela bertan zeuden erromatatutako pertsona, joan ziren mendebalderantz. Eta mendebalderantz joan ondoren haietako asko kies egin zuten gaur eguneko Normandia, oda Frantziaren punta hori eta Galiziara. Orduan, sortu zen mundu oso interesgarri bat hor, zeinetan alde batetik zeuden Piktoak Eskozian, gero zeuden Irlandarrak, Britonak, Kornualles eta Gales inguru horretan, eta gero saxoiak edo anglo-saxoi bezala ezagutzen direnak ekialdean, ez? Eta nahaste borraste horretan, sortuko da ondoren ingelesa. 7 erreinu sortu zituzten, etarkia, eta, hartuko dira bikingoak, direla askoz beranduago datozen Eskandinaviako herriak, lehengo Germaniar batzuk geratu zirenakan, 400 urte beranduago berriro doaz erasotzena. Eta aipagarria da, Normandian geratzen diren bikingo batzuk apurtxoa beranduago, 1076 urtean, Guillermo konkistatzailearekin direla konkistatzen dutenak azken aldiz Inglaterra, ez. Gero, Frankoak daude, beranduago ikusiko dugu, baina interesgarria da, gaur eguneko Holanda inguru horretatik edatu zirela, eta lortu zutela konkistatzea imperio handi bat, zijoana Italia iparraldetik, Holandara, ez. Eta, Karlomagno izeneko karolingiar batek, zen lehenago gongo ziren merovingiarrak, eta gero karolingiarrak dinastia berri bat, imperio hori sortu zuela, eta Karlomagno 800 urtean izango da lehen mendebaldeko enperadorea, mendebaldeko Erromatar imperioa ero izan. Orduan oso garrantzitsuak izango dira Frankoak, Europako historia. Burgundiarren erresuma sortuko da, Borgoña inguru horretan, baina, ez du izango berezik gabantzen dirik. Eta, hau izan da dena, herri germanera asko daude, garrantzitsuenak aipatu ditut, bideo batzuk dituzue, eta honekin amaitzen dut bideo. Besterik gabe, espero dut lagungarria izatea, ondo izan, agur.